Goiena Zumaiaraino gerturatu da, bertan oinatiar batek historia inbide duelako, Joseba Azkaratek, tetraplegia dakon persona batek, triatloi bat inbide duelako, eta historian lehenengo aldiz izango da, tetraplegia dakon persona batek, triatloi bat osatuko dauena. Guazen ikustera, Joseba Azkarateren eguna. Gero, egin da momentu azteko eta Bai, uretan sartu eta ikusi korrientik eta zelan joten duzkuen. Bai, hostia, bastante. Aixi edau, gainera. Eska aixi edau. Aruntz bai, baina hasieran arutza... Berdezun zatitxua, horrak lasai hartu, eta gero bestela behin buelta eman ezkiotan akorren. Bai, hori zauzkue baina, eskinati sartzeko esan duzkue. A ver, zemos joten den. Goguakin, sabes. Ondiko ez da jantzeko horreik, Ez, lasai. Lasai, ni igual neoprenua prestatzen hasiko naz. Higinio behona etorrekoa. Higinio behona etorrekoa, ala. Antzauen? Bai, heldu da, Ez que beha eta hogei agur. Beha ez dakit, eta hogei. Zer hona, Zer hori? Gero, neoprenua dako? Bai, erriztitxeko. ¿Sabes? Motorra zela sartzen da hipokampian pop. Ez ibilitarra zian. Bai, hipokampian aurrian motorra sartzen da, hola, prof. Bale, motorra sartzen da... Hori da. Bestela familia bat eskuakin motorrean da bestiakin, oseak. Oso denpa gutxi falta azteko, ez da beste denbora eta lan danan frutu egontxe zutengo dira. Bai, danok nik uste dira garera urduritasun puntu horrekin, eta 20 minutu barru urtetzen da, bai Alfonso eta bai Joseba, eta ondo doian dana, seguro jungo gala, baina bakizu, beti urduritasun puntutxo bat egoten da, horako momentutan. Laguntzen hiltu zainak eta, pentsatzen dut zuentzate, niko egun berezitu, ezta? Bai, azkenean oso politxa eta gainera hori, Josebak guztazula golako esfortzu bat itzen, meritu itzela duka, itzen da benak. Eta, besteen dako olako transizionetan lagundu eta guzti biltzen da, saltzan. Etor, ditu guzkatzatu falta dira azteko, pentsatzen dut nervioso, ezta? Bueno, nervioso inbiarrekoak hila dauz eta gaur disfrutatzeko eguna tokatzen da eta Euroi esan jete moguan, oinarteko lanan irizpide bat izango dago, baina hau izango da punto isegido bat. Egongo die beste batzuk bai, baina honen helburua gainea da rekuperazio fisikoa ze puntotaraino heltzeko dan pertsona baten eta kirolak zelako eragina daukan. Eta hau izango da buska jentiak ikusteko, etxian ez geratzeko. Irtetzeko, alegintzeko eta burua jaten egon biharren etxian, intentatzeko ez dagoela saririk eta. Nervixo aldetik, lehenengo aldizia dalako triatu itxen duguna, eta gauza berri asko dauz, baina orokorrian eurok tranquil ikusi eskerio gube tranquil joten da. Bai, egualdizia harra hau, eta girua dago gautza dana kondo irtetzeko mogukua.
entzuten dugu, hau parantxa, bero zeurekin gaude, hau jazu baita ere, eta txintxika guztia. Eskubira, eskatzen da. Egia esan oso ondo, Ni denboria ez dakit exactamente, baina probatxo bat inda zeukagun hemen, eta denboria oso ondo, transizioa ondo junda, roen, bero dago pixka bat, eta igual beruak itxe sufriuko, baina, bueno, dan ondo dian. Printzipioz, nire ustez espero baino beto, lehenengo zatixea, osea, que portatzen dago. Aurkeztu da. Helburu eta erronka batetan buru-buruan sartua zeukan handi honekin. Bueno, bukatzea bai, nire usto laster raiauko dela. Eta, bueno, hementxo emozio puzkat, noiz agertu. Hemen 200 metro ikusten dut, eta ondo itxura ona zeukan. Atletismoa dela gogorrena behandako ondo ikusi du, eta ondo. Gaina gustora, tranquil etorri da gaur, eta oso gustora. Gara gartxu egiteko puntu jaba. Bai, gaina gustatzeako helburuak ipintzia, alditxoan helburuak eta lana itxia hori lortzeko, orduan borrokalari bada.
gurean zaten, hemen dago borroak, hemen dago leia, ikuskizuna. Grupetan, boxez gurean zaten, hemen dago borroak, hemen dago leia, ikuskizuna. Hau zareta, mikroa zeuretzen dela esan nahi bezuen. Bueno, oso Hora, neuratu da, eta ez da kontezeik ezkerrak emuteko bai antolakuntzari, bai nerekin dauzen danari, lagunari, lagundu esten danari, ez? Azkenengo metro horreilan, atxintxikari, geixo bat aitorri, latik espazan izan martxan jarriko, eta lantalde danari, bai? Ainoa, Bai, erronkia beteta, indau sekula inork ez dagoena lortu dau, zorionak, Josebai. beteta ikusten dutzuet. Oso beteta, oso, azkenian erronka hau guztiona da, taldiarena, Josebarena, eta lortu dau sufriruta, baina lortu dau, bukatu dau. Ikaragarri izan da, hemen bizitxakua, bai jente pila bat egon dalako animaiten, ez dakit lehenengoa egin jauia, hemendik gaurra zema etorko dira. Horren ez dugu inberba, baina, bueno, ja, lehena egin jau, eta, bueno, Zumaiako triatloia kalendarixuen ondo markauta eukiko urtero, eta, bueno, beste triatloi batzuk animatzen badie guretako egokituko zirkuitu eitxera, prestatuko gara, hortara juteko bai. Lan danan emaitza gaur ikusi da, personalki pentsatzen dugu bai ikaragarria. Oso, hau egun handixa da, gaur egun handixa da, hor zaukagun beti, bueno, beti zalantza ez, bukatuko gauen, bai ez, baina, bueno, bukatuta, ondo bukatuta, eta oin, disfrutatzera. Zuei. Eta zorionak. Zuei, eskerrik asko. Historia egin hemen Zumaia. Bai, meritu makala ez dauka, hemen olako triatloi bat, eta gainera txukun. Kostaujako bukaeran azkenengo zileakin bukatzea, baina, bueno, azkenean hori espero ginen, azkenengo zati horretan sufritzea, baina ondo, oso posik. Berak esan duzku, sensazio kontrajarrixak eukala, ez dakitzuek zemuz izi izan duzuen? Ez dakit, nik behintzat, ez dakit, ni oso posik. Ze azkenean, hori esatu zutena, bukatzea garaipen bazan, eta gainera olako denbora batekin, eta denborak ez dala bigarren mailako hala, baina azkenean ondo bukatze hori beha, ondekan satisfazio gehiago. Baita esan duzku, ez dela beak bakarrik lortu ezik eta talde lana izan dela. Bai, azkenean kontuan eukia Joseba Biadela lauzia, beria gehi beste hiru, karpa bat bemontau beharra eukido, bestea, jende asko biharra dago, baina egisa gero ikusten dozu oso gratifikantia da. Bueno, Sebas Karate, zorionak. Eskerrik asko. Historia egin duzu. Bueno, historia inju, naiz ni, inju taldiak, atxitzika taldiak, lan taldiak, lagunketan dauzkunak, ez bakarrik karreratik kanpora bai, hemen lan talde sendo eta fuertea dago eta dana lortu du bai. Ez da gehit horre, metako lineoi kruzatu zunean ze pasaia izatzen burutik? Bukatu da. Ez, danak esan berdina, jende danan esfortzu azkenean nik hau inalizati euren esker dabe bai, ez? Orduan, bueno, dana, suplizio danak, entrenamentu danak, momentu ontxar danak, gentian zahatak danak, segundu baten dana. Pilatxo bat eguen horre bukaeratan animaiten, ez da azkenengo pultzakadatxo hori egiteko baliz izan dutzen, ez da? Bai, klaro que bai. Dana kontuan hartzen da, eta jendean berotasuna bai, da hostia, bai. Hemendik gaurrea zen nunda utetxua? Tetxua bidea jarraitu egiten eta esate dutzu, jendia bizibilizau eta sensibilizatzeko. Hau da, gurpilduna lokixan gauzionak bai ingekela eta ez dara izatea
gurpildun aulkixa janbaiko ator fatia, gauza arraro bat, da, egunerokotasunean jendiak ikusi eta beste bat izatia munduan handako. Eta personalki? Personalki oso gogorra, izata oso gogorra, baina oso pozik. Hor sentimentu kontrajarri pila bat egon dira. Entre bukatu, entre pozik, entre negar guria posatik, dana. Oso guztua. Eguna beteta igartezatu zeuri bat. Barkatu? Beteta igartezatu zeuri bat. Beteta? Bai, beteta aldenetetik. Postasunez, lantaldiaz, bukatu dulako, porque hori erronkia esan, bukatu inbizan, bukatu dulako. Bai, dana, gustora. Jose Azkarate, zorionak eta segi saritzen moduan lanian, seguramente urrengo baten beste olako gauza historiko bat komentetiko posible da. Bueno, historiko izango zen poliki jende etortia, bai, a ver, hola. Jarraituko, hor jarraituko diok. Gerri eguten, ale, zuei.